Realak ere ez du aurkari samurra izango parean, eta iazko maila errepikatzeko asmoarekin, Jagoba Arrasateren mutilek buru belarri jarraitzen dute lanean. Atzo bezala, gaur ere, bakarka entrenatu dira Xabi Prieto eta Dabi Zurutuza. Txori Castro eta Dani Estrada ere ez dira taldekidekin entrenatu. Prentxaretoan, Carlos Martinezek hitz egin du eta berare konfiantzaz eta baikorda taldeak iazko emaitza errepikatu nahi duela esan du. Irabaztea konfiantza emango diela, bai ligan zein txapeldunen ligan ere.